Kaixo, Carlos Artola naiz, Shaking Brothersen partaide eta ere berean Gautxoriak Soul Kluben sortzaileetako bat. Eta hemen ari gera zuen denonkentzako Beltza Weekend aurkezten. Beltza Weekend, bueno, 5 lagunen abentura da eta musika festival da. Musika beltzan oinarritua gehien bat eta erritmo berotan eta dantza egiteko rhythm and bluesen musikaren inguruan sortutako festivala da. Kontzertuak denak egingo dire hemen gure atzeko alde honetan dagoen zentral aretoan eta gero beste ekintza batzuk hirian zehar, Iruñeko aldea zeharrean batez ere. Ze motatako ekintzak, aurten zine ziklo bat aurkeztu behar dugu, lehenbiziko aldiz, 3 pelikulakin eta nahiko argazkaztatzua ari dela sortatzen. Gero argazki erakusteketa bat, pasaden edizioko argazkiakin, Ander Iribarrenek ateriak eta argazkiak. Gero egongo da aurrakentzako liburu baten aurkezpena, Andreu Cunilen liburu bat. Andreu Cunil, periodista musikala dugu eta idazlea eta musika maite duen pertsona bat eta gurasoak seme-alabakentzako tailer bat bezala musikaren inguruan. Kontzertutan bai atzerritik eta bai penintsula alde guztietatik etorriko zizkigu talde batzuk. Penintsulatik bai Madrildik eta bai Barcelonatik, Madrildik Lucils taldea etorriko zaigu. Gero Barcelonatik The Sick Boys talde ez ezaguna minon. Nik uste dut sorpresa bat emango zaizkigula. Gero atzerritik Sister Cookie etorriko zaigu Londresetik, bere soul eta gospelen propuesta aurkezteko. Eta gero personajeri xelebrena kaso King Salami izango da aurtengo kartelan. Eta honek ere kriston kontzertu mugituak egiten du, dantza egitekoak eta inor ezberdin utzi gabe. Eta gero azkenekoz The Pigs from Palokabil dire suediar batzuk egiten justela, beste ritmo batzuk jarratzen juste, bai ska, rhythm and bluesen baitan ere. Eta gero egongo da kale jira bat ere bai, Iruñeko lagun batzukin, The Broken Brothers Brass Band. Eta hauek kale jira baten bidez, kaleak alaituko zaizkigu. Aurtengo taldeak amankomunean dute, beti bezala musika beltza. Musika beltza eta erritmo beruak izan daiteke. Festivala izena esaten duen bezala Beltza Weekend musika beltzaren inguruan eta rhythm and blues eta soularen inguruan datza.
Zer dute ezberdin? Bueno, pues, kotxea beraldetik musika beltza pues, alde asko jorratzen du, eta kotxeak joaten da bere aldetik, zekide, Pitchfork, Palo Kabil joaten dire gehiago eska aldetikan, eta ritmo jamaikar aldetikan, Sister Cookie du oinarria gehiago pues, sustraiak, gospel, soul egitazkoa, eta zekit, bakotxak du bere xarma. Lehenbiziko edizioan uste minon nobego joan zen, eta horrek animatuko zigun parteidei bigarren antolatzekoz eta gogo handiakin antolatzekoz. Aurreko edizioan MFC Chicken, Londresetik, etorri zitzaizkigun eta kriston arrakasta izan duten osteguneko kontzertuan, gero The Excitements Barcelonatikan eta The Apertons italiarrak. Eta azkenekoz The Limbos Madrildik eta kartela boru bezala izan genuen Hannah Williams, naiz eta festival honek ez ditu teloneroak, talde denak dire importanteak. Aurten egongo dire pintxadak, pasen urtean bezala, minon leku ezberdinetan, eta gero aipatu duten zine zikloa, baita argazki erakusketa ere, eta kale jira, egingo dela Iruñako alde sarrian zehar. Beltza Weekenden idea 5 lagunen arteko idea zen, eta gu gera, festival askotara joaten geren lagun batzuk, eta gera musika honen fanak, eta gustatzen zaigu musika hau entzutea tabernatan, eta jartzen dugu musika hau tabernatan, eta uste genuen behartzela oloko festival bat Iruñan. Azkenean musika da kultura, eta da gure bizitzako puska bat bezala. Helburuak, nahi zaituztegu zue guziekeri kutsutu gure afizio honekin, eta nahi dugu zueken buruak irekitzea eta entzutea musika hau, eta seguro oinak mugituko zaizkizuela dantza egiten. Gautxoriak Soul Club taldea sortu zen bi taldetik. Alde batetik The Shaking Brothers, pintxa kolektibo bat, eta beste Iruñan aspaldi zagon beste kolektibo bat, Gautxoriak. Eta bi talde horiek batuz, elkartu ginen eta erabaki genuen inbartzela zerbait hiri hau alaitzekoz. Bai, aurten egongo dire pintxada batzuk tabernatan, eta gero lanbateko kontzertu eta geroko zentralen goiko aldean. Etorriko zaizkigu nahiko pintxa xelebriak, eta oso musika honakin, dena biniloan, eta etorriko zaizkigu bai mutilak eta bai neskak musika jartzeko
oso pintxada interesgarritan, eta izango dire Nebula tabernan, gabeko partean, eta Bermut orduan arratzalde partean Nebula, Urbana tabernan izango dire. Prozesua, festivala bezain pronto hasiko da. Hasiko geraia datorren urteko taldeaken bila, jogera festivalatara, fitxatera, zuzenokoak entzuten, eta mugitzen, eta gero pintxakena berdin. Joaten gera zenbait festivalatara, eta gustatzen zaizkigunak, egiten diegu proposamena gure festival honetara etortzeko. Festivala hasiko da, kontzertuak hasiko dire datorren ostegunean, urriak 4, eta izango dugula pintxa bat Urbana tabernat, presentazio bezala, gero kontzertu bat hemen zentralen, eta gero beste pintxada bat Nebulan. Gero ostirala urriak 5, berdina, pintxada, kontzertua, gero pintxada gehiago, eta gero lan batian, izango dugu liburuan tailerra, gero kale jira, gero Bermutan beste pintxada batzuk Urbana tabernan, eta gero arratzaldian baita ere pintxadak Urbana tabernan, gero kontzertuak hemen, eta goiko aldea pintxadak. Festivala iraia guzian zehar. Hasia da, jara argazki erakusketa, dago hilabete hasieratikan, zine zikloare baitere. Gaude sare sozialetan, bai Facebooken eta bai Instagramen, eta Beltza Weekend klikatuz, hor aurkituko duzue behar den informazio guzia. Mi esker eta espero zaituzte.